Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri Bigarren Kafera. Gaur euskararen eguna denez, irratsaioa euskeraz egingo du. Tira, egia esan egunero bezala, urteko 375 egunak direlako euskararen eguna. Beraz, kontuz ibili euskeraz soilik abenduaren 3an aritzen diren pertsona, erakunde eta enpresekin. Euskeraz harro bizitzeko eskubidea dugulako egunero, egunero. Garazi Arrula Ruizek azken korrikako mezuan idatzi zuen bezala, ez altxor, ez oroitarri, ez toponimia, euskarak hegemonia hartzeaz ari gara. Ez agur bat, ez txapa bat paparrean, ez lur zatitu bat. Ez da fenomeno meteorologiko bat, ez gastronomia huts, ez borondate libreko kontsumo gai, ez da brilli-brillizko bilgarria, ez trukerako txanpona. Tira, ez da trukerako txanpona, edo bai, euskararen egunaren harira, Gasteizen euskaraz goxo-goxo, zein da euskaraz gehien gustatzen zaizun hitza, egitasmoa jarri dute martxan. Gaurtik hasi eta hilabete osoan zehar, zure hitz kutxunenaren truke gozoko bat emango dizute. Ikasi zenuen lehenengo hitza, esan nahi duzun guztia gordetzen duena, zure maitaleak esan zizun lehenengoa, ezagutzen duzun euskarazko hitzik luzeena, arrazoi asko daude hitz bat aukeratzeko. Ondoren, ekimen kolektibo honen bidez jasotako hitz guztiak Bizan Infon erakutsiko dituzte urtarrilaren 12tik aurrera. Nik ez dut goxokirik behar, edo gozokorok behar, baina esango dizuet zein den nere euskarazko hitzik kutxunena. Kresala. Oinez zelai berdean, itsaso bazterrean, gailurrak ditut maite, ta kresal usaina. Itsas bazterreko ur gazi guztietan, garbitzen dut arima, ametsez betea. Ez da gaurkoa antolatuta dagoen ekimen bakarra. Gasteizen bertan kandela piztea egingo dute atxaldeko 7 terdietan. Geu elkarteak urtero Gasteizko beste eragileekin elkarlanean antolatzen duen ekitaldia da. Kandelaren bitartez euskararen argitzea da helburua. 100 ekitalditik gora antolatu dira Donostiako 14 auzotan euskararen nazioarteko eguna ospatzeko. Ez dira guztiak gaur egingo noski, abenduaren 6ra arte luzatuko dira eta denetarik egongo da. Tartean Akelarre musika taldearen dokumentala. Eta egun honetarako antolatutako ekintzen baitan, Bilboko udalak atzo Zea Mays taldeari sari bat eman zion ia 30 urteko ibilbidean musika arlotik euskarari egindako ekarpena eskertzeko. Ortuellan ihesgela antolatu dute euskaltegian eta gaua pelikula ikusteko aukera egongo da. Bi ekintza horiekin uste dut ortuellarrek ez dutela lorik egingo. Loa galtzeko modukoa da behintzat euskararen egoera bai. Epaitegiak erabaki judizialen bidez euskararen normalizazio prozesua etetea helburu duen oldarraldi batean murgilduta gaude zeharo. Eta argi esan nahi dugu, gure herrietan euskaraz bizitzeko aukerak bermatzea ezin da inposaketa gisa irudikatu, eskubideen defentsa baizik. Pausoka gatazbide. Baina noski euskararen aurkako erasoak aspalditik datoz. Agirietan agertzen den euskararen aurkako testigantzarik zaharrena Oja Castro Errioxa herrikoa da. 1229koa, garai hartan herri horretako eskualdean euskara zen ohiko hizkuntza. Baina Gaztelako Ibar jaunak urte hartan Oja Castroko biztanleei debekatu egin zien epailearen aurrean euskaraz aritzea. Alkateak eta herritarrek haserretuta Ibar jauna bahitu eta ez zuten askatu Gaztelako Fernando hirugarrena erregeak euskaraz hitz egiteko eskubidea aitortu zien arte. Gordeta dagoen bigarren agiria Osca hirikoa da, 1349. urtekoa. Aragoiko koroaren mendean zegoen eta arabiera, hebraiera eta euskararen erabilera debekatu zuten aragoitar erromantzearen erabilera sustatzeko. 19. mendera arte indarrean jarraitu zuen araudi horrek, baina gerora kendu egin zuten. Baina araudia kendu zuten ordurako euskara guztiz desagertua zegoen zonalde hartan, beraz ez zegoen legearen beharrik. Disdira guztiak ez dira urre. Biak ziren euskaldun zintzoak ustean, alara ezin adi elkarren artean. Entzuten egon naiz umore tristean, ez dut osorik hartu. Goazen 18. mendera, eskolan gaztelania soilik erabil zitekela ezartzen zuen agindua plazaratzeaz gainera, kontabilitate liburuak ere espainieraz eramateko agindua eman zuen Carlos hirugarrenak 1772an. Arandako kondeak 1776an euskarazko liburuak debekatu zituen eta Frantziako iraultzaren garaian Barère izeneko txostenak frantsesa bakarrik erabiltzeko gomendioa eman zuen. Horren harira, 1794an Biltzar Nazionalak Grégoire izeneko agiria adostu zuen, non patua eskualdeko hizkuntza guztiak txikitzea eta frantsesa inposatzea erabaki zuten. Eta 19. mendean mota guztietako legeak ezarri zituzten. Pentsa, Espainiako Carlos laugarren erregeak Espainiako gortetik kanpoko antzerki eta konpainien lanak gaztelania ez beste hizkuntzetan ezin zirela antzeztu agindu zuen 1801ean. Euskal antzerkia gauza ederra da, baina bereziki beldurra zieten euskarazko antzezleei. Izan ere, urte batzuk beranduago berriro ere euskara espreski debekatzen zuen legea ezarri zuten Espainiar gorteak Isabel bigarrenaren errege aginduz. Eta entzun hau, 1893an zigor fisikoa ezarri zen euskaraz mintzatzeagatik, edo 1847an Espainiako Moyano legea ezarri zuten eskola ikasketak gaztelaniaz baino ez zirela izango zehazten zuena. Iparralden ere antzeko, 1833an Mauleko barrutiaren inspektoreak euskara hezkuntzatik baztertzea erabaki zuen, eta 1846an Behe Pirinioetako prefetak lehen mailako hizkuntzan euskararen ordez frantsesa ezartzeko agindua eman zuen. Bizitza oso bat eraikita, tokatu denaren gainean, urteak aurrerantza doazte, ez dakit joan. Eta gerturatu gara, 20. mendera, 1902an Emile Combes Frantziako Hirugarren Errepublikako presidente izendatu eta berehala katiximan, hau da, kristau ikasbidean euskara debekatzeko baimena eman zion Pirinio Atlantikoetako prefetari. Urte berean, Espainian Alfontso hamahirugarrenaren eta Romanonesen errege aginduaren bidez beren hizkuntza eta dialektoetan irakasten zuten irakasleei zigorra ezarri zitzaien legez. 1923an Primo de Riverak izenpetutako legearen bidez ekitaldi publikoetan euskara erabiltzea debekatu zen eta handik 2 urtera beste lege hau ezarri zuen. Real Orden del 13 de octubre de 1925 sobre propagandas antipatrióticas y antisociales. Euskal Herrian euskara hitz egiterik ez bada,. Bultza dezagun demokrazia, herri azkara. Eta frankismo betean agintari faxistek euskararen erabilera debekatu zuten, gaztelania ez den beste hizkuntza eta dialekto batzuk hitz egiteko debekuari buruz xedatutako hausten duen oro salatuko da. Eta 1938an euskal izenen aurkako guda hasi zen. Honela zioen maiatzaren 8ko aginduak, aberriaren batasunaren kontrako esanahia duten izenak daude, adibidez Iñaki, Kepa, Koldobika eta esanahi separatista ukaezina duten beste batzuk. Eskerrak gauzak zertxobait aldatu diren. Ba gora euskararen eguna eta gora egunero euskaraz irratsaio bat egiteko aukera izatea. Biba gu eta gure gonbidatuak. Gaur arratsalderako antolatuta dauden ekintza gehiagoren berri emango dizuegu, gaurko saioan. Nik Spotify Wrapped eta honelako errepasoak alde batera utzita, 2025eko errepaso musikala egingo dut. Doinuetatik haratago tartearen atal berri bat izango dugu eta Bele etorriko da elkarrizketa akustiko bat eskaintzera. Eta Gartxotun zain Letonaren doinuetatik haratago gozatzeko aukera ere izango duzu, entzuleok, beraz, abenduak 3 ditu gaur eta Euskararen eguna da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera Naiz Irratian zarete. Zuekin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egun on. Egun on. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandi, egun on. Iñigo, gauza bat ahaztu egin zaigu esatea, doinuetatik haratago tartea izango dugula. Pailazo hau azaldu duzu, eh? Bai. Ez duzu nahi gehiago? Ez. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1082garrena du, abenduak 3 ditu, goizak 10:18, eta gu ere 3 gara hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri Naiz Irratian zarete, bigarren kafean. Ba, gaur eta erdi hiltzorian negoela, kafea beharren Aquariusa hartzen, aritu naiz, kafetegi batean, eta kantu hau entzun eta halako bizipoza eman dit, Billy Joelen biena honek, eta bueno, horrexegatik ekarri dizuet gaurko saioa abiatzeko, kantu ederra iruditu zait. Gure txatean Indiokerrek dio, egun on gaztiak, Gorkak egun on, nire maite duta da, atzo probak ondo atera zirela ospitalean, dena ondo dago eta gainera kilo batzuk galdu ditut. Bueno, ba, pozten gara, Gorka, pozten gara zugatik. Gora gure hizkuntza, bueno, ongi etorri, bele dio Gorkak. Eneko Durangon parranda egingo duzu? Ez dakit. Parranda. Nik ere ez, egia esan. Inork ez dakigu. Nik gutxi egunen behan bertan, gero busa eta aurrera tatzera, eta bueno, dantza ederra, 25,5. Ondo, nahiko duin. Bai, hogeita Hogeita hamabostetik da, ez da? Hoi da. Bueno. Nik uste 22 puntu nik batu ditu dala, eta Bai. Bale, oso Beste ondo. bizpairu Goiurik, eta 0,5 Oso ondo. Bai, seguro. Aquariusa ze ona, bai, hemen daukat nik ere Aquariusa, ez pentsa. Ze tristura bigarren kafea egitea, kaferik gabe eta Aquariusarekin, Gorka. Bueno, eta Eneko, <laughs> osea, eta Goiuri. Ze tristura. Maite duten tartean murgildu behar dugu, eta Eneko zuri dagokizu lehen maite duta kontatzea. Bai, ba, hasiera batean, en nun ezer pentsatu gaurko maite duterako, gaur goiz arte, ba, bapatean hiru bururatu zaizkidala. Joño. <laughs> Lehenengoa da, bueno, lehenengoa maite eza da, ze, bueno, pasa den igandean Anoetan Palestina askatu Israel suntsitu oihuak entzun ziren, eta ba, gaur, atzo arratsaldean La Ligak ba, hori salatu du esanez, ba, bortizkeria dela. Bueno, nik uste dut ez dela ezer azaldu beharrikan, hor gertatzen dena, ezta? Baina, bueno, hoi maite dut ez bezala, edo maite ez, edo ja, ez dakit. Maite dut ez. Maite dut ez bezala. Gero baita pentsatu dut, bueno, hasieran esan dugu, zein dan gure hitzik gogokoena euskaraz. Bai. Goiurek esan du kresala. Bueno, Hori da. nik nerea da beltxarga. Oh, beltxarga oso polita da, eh? Bai, egia esan bai. Beltxarga. Agian horregatik Ibilbedik erabili zuen, bere disko baten izena beltxarga beltza da. Beltxarga oso hitz polita da. Bai. Jo, eske egia esan, bai, aipatu dugu Gasteizen goxoki bat ematen Bai, dizutela hori da. zure hitz kuttuna esaten baduzu. Egia da zaila dela, nik kresala esan dudala zerbait esatearren, baina hitz kuttun asko ditut euskaraz. Bai, noski. Kuttun bera ere oso polita iruditzen zait. Bai. Kuttun. Eta laztana oso polita da baita ere. Bueno, baina bai, beltxarga oso originala aizu. Eneko gustatzen zait. Bai, eta gero hirugarrena, ba, Durangoko azoka datorrela. Epa, bai, eh? Bai, bueno, lehen aipatu dut, ez dakitela parranda ingo deten, seguraski ez. <laughs> Ze, bueno, familiakin jungo naiz. Bueno, ez dakit, oraindik ez dut hitz egin, ez dut pentsatu, baino seguraski familiarekin jungo naiz, ze egunetan ez dakit, baino han izango naiz. Eta badakizu zer erosi nahi duzun? Ba, ez dut pentsatu oraindikan baitut gauza batzuk burun, baino oraindik antolatu beharra dago, bai. <laughs> Nola zaintzen da irrifarra? Goiuri, nola zaintzen da irrifarra? Irrifarra zaintzen da, bueno, ba, batek esango lizuke dentistara joaten zaintzen dela irrifarra, baina niri hori ez zait gustatzen, ez delako oso poetikoa. Ez, Erantzun ez da gisa. bat ere poetikoa. Zaintzen da irrifarra, ba, lagun onak gertu edukita, zaintzen da irrifarra zure buruari baimenduta gustuko dituen gauzak egitea. Zaintzen da irrifarra, abesti polit bat entzuten. Ez dakit zenbat gomendio behar duzu, dekalogo bat behar duzu? <laughs> Osatuko genuke, ba, dekalogo bat, ondo legoke. Nola Gida zaintzen liburu den? bat agian. Gida liburu bat. Bai, idatzi beharko du. Gustoko duzun jaki bat jaten. Jo, badakizu zer izango litzaken polita? Ez dakit, Janire Aranzaberi botatzen diot hemendik mezu hau. Durangoko azokan egongo da Janire? Bai, Durangoko azokan egongo da. Ba, nik esango nioke Janireri, gomendio bezala, bigarren kafetik, Durangoko azokarako. Erakusmahai bat edukiko du Janirek? Bai, Molatu Produkzioaken erakusmahaian egongo da, esan ezinen disko berria eta disko bigarrena ere bai, erretratu bat. Uste dut lehen diskoaren alerik ez dela geratzen eta ez dugula salgai izango. Ba, jarri dezala kutxa bat, papertxo batzuk, boligrafo pare bat. Nola zaintzen da irrifarra? Nola zaintzen da irrifarra. Eta jendeak erantzuteko, idazteko, eta horrela kutxan gero sartu, eta Durangoko azoka amaitzen denerako, orduan bai, dekalogoa eta askoz gehiago edukiko dugula, ba, jendearen gomendioekin. Ze ona. Baina Janire Arantzabe lehengoan hemen egon zen, eta kantu hau nola zaintzen dan irrifarra piano eta gitarran probatu genuen, ze Durangoko azokan joko dugu momentu berezi batean. Ezin da gehiago esan. Ez. Eta pixka bat horrela geratu ginen, ea noiz gonbidatzen gaituzuen entrevista akustiko batera bigarren kafean. Bai, hitz egingo dugu. Bai, bai. Baina Durango eta nola zaintzen den irrifarra aipatuta, bi horiek uztartuta, gauza bat esan nahi diet gure entzuleei. Irrifarrak zaindu nahi baldin badituzue Durangoko azokan, mesedez ongi tratatu erakusmahaietan, dauden langileak. Ordu asko ematen dituzte, eta ez dakit agian zu joten zara, Elkarrek dauzka 6 erakusmahai edo holako zerbait, ez? Eta jende asko dago lanean. Eta agian zuk nahi duzuna da, ez dakit, bertan topatu, Uxue Alberdi. Eta ez dago Uxue Alberdi. Baina beste norbaitek atendituko zaitu. Eta pertsona horrek ere merezi du zure partetik. Ba, kaixo, barkatu, baduzu liburu hau, eskerrik asko, bueno, egun ona izan. Bueno, horrelako hitz goxoak, ez? Ze batzuetan Durangoko azokan jendea itxutu egiten da izarrak ikustearekin, eta ez da konturatzen, ba, izarrak ez daudenean, erakusmahai horietan jende gehiago dagoela lanean, eta beharrezkoa dela jende hori, eta jende horrek ere, ba, izarrek merezi duten begirunea merezi dutela zuengandik. Beraz, hortxe gomendioa. Bigarren gomendioa izango litzake, ez daukat hain argi. <laughs> Lehenengo oso argi nuen, bigarrena ez daukat hain argi. Ez daukat hain argi. Ara. Bigarrena da lurrera begiratzeko. Ume asko egoten dira Durangon. Bai. Ume txiki asko egoten dira Durangon. Egoten da jende, heldua makuluekin, bastoiekin, aterki asko egoten dira. Orduan, kontuz, ez joan jendea zapaltzen eta horrelako gauzak. Hor beste gomendio bat. Gomendio ona, azken hau, eh? Eta hirugarren gomendioa, eta ja ikusi dut zuen aurpegietan ez zaizuela interesatzen kontatzen ari naizena, beraz Zergatik? Ba, zuen aurpegietan nabaritu dut. Hirugarren gomendioa da, ahal baldin baduzu, eh? Landako guneko zonalde horretan, han inguruan dagoen sushi jatetxera joan zaitezte. Shhh, bai, ez esango jori. Zergatik? Ze bestela mahai gabe geratuko gara. Sí, reservatu dugu. Ah, bale. <laughs> Orduan lasai, ez da? Joan eta probatu. Nola zaintzen dan irrifarra? Ba, bigarren kafea entzunez, diote hemendik. Ze polita. Ze polita. Eta zure gomendioa jarraituko dutela, diote hemendik Goiuri. Gomendioa, pazientzia eukitzea. Begira. Ba, nik nere maite dut, ez da, ez dut maite erdi eskas egotea. Ai. Ze beti nago ohituta egoten ondo. Ai. Ondo, promedio 80%etik gora. Ai. Pixka eta ez nago hain gaizki, esan nahi dut, entzuleak ere nabarituko du, ez? Ahotsa bere tokian daukat, hitz egiten ari naiz, energia puntu bat badaukat, baina ez naiz sentitzen Bai, hori, ez zaudela 100%. Hori da. Eta ez zait askotan gertatzen, eta orain hasten naiz pentsatzen zer jan ote dudan, nik gorputza horrela ukitzeko. Eta badaukat nire sospetxa, susmoa. Ai, zure susmoak dituzu. Bai. Pixkat ostra intoxikazioaren, zera, itxura daukan ere gorputzak, Goiuri. Ezagutzen dut, sentsazio hori. Ezagutzen duzu, baietz. Ez, diot inorri gomendatzen. Ez nuke, nola esaten da, ez, nere etsaiarentzat ere, ez nuke nahi horrelakorik. Bueno, baten batentzat, bai. Batzuk badaude, Batzuk gogoratzen zaizkit, eh? Bururatzen zaizkit batzuk, esateko, baina zuentzako, bai, zuei opa dizuet intoxikazio bat, baina Indiokarrek dio, ostras, ba hori ez da ona, eh? Oso ona, Indioker, eskerrik asko, eh? Eta eskerrak bakarra jan nuela, baina akaso ez da hori izan, ez dakit. Ba horixe nere maite dut ez da, gorputza hola erdixka eukitzea, baina nere apostua da gaur bazkar ordurako ondo egon behar duela. Bueno, hori negoziatu dut gorputzarekin. Aha, Zuek begira. negoziatzen duzu zuen gorputzarekin? Egia esan ez. Ez. Nik hola, Inoiz. Pixka bat hasten danean, nik gaixotu naiz egiten, baina beti dago negu inguruan ez, egun batzuk non sentitzen duzun gorputza, ai, hor dabil. Orduan, negoziatzen dut gorputzarekin da esaten diot. Bale, hau ez da momentu ona guretzat. Maitia, hau ez da momentu ona guretzat. Nun zuk aguantatzen baldin baduzu, nik zindagizut, datorren aste iristerako, nik mimatuko zaitudala, joango garela spa batera, joango garela mendira, eta zainduko zaitudala, eta kaso egiten dit. Orduan, negoziatu dut gaur berarekin da esan diot, azkar ordurako ondo eman behar dugu, ze Durango dator, eta oso gaizki datorkigu gaizki egotea. Ba, zorte du nazu, jaramon egiten dizula. Bai, nahiko, baina komunikazio ona behar da gorputzarekin. Bai. Eta gero, promesak bete, eh? Gero nik esaten dut zainduko duela eta zaindu egiten dut. Iruditzen zait zoragarri. Entzuleo, goizeko 10:32 dira, eta guk aurrera egingo dugu, ze Eneko Iturbek, ze barkatu? Niri ez dit inork maite duta galdetu. Zein da zure maite duta, Goiuri? Hau izan da Eneko. Gora Eneko Iturbe. Ez que, nik esaldia bukatzerako, eh? Hortxe, Enekok, jak! Oso ondo. Ez al duzu zure maite duta kontatu? Ez, zein zen ere maite duta? Ez dakit, egon zara hor tarte baten hizketan, baina izango zan, nola, Ez, nola zaintzen dan. azokarako gomendioak esaten ari aritu da. Egon zara hor hizketan, zure kontuekin. Jesu Bazenuen kontu kontua eta zikina, guaine kontua eta zikina besteik ez. Ta aitu zea, han batzuk ta bestek ta zarrak eta berrik eta hantxe, eh? Ta, hala. Joder. Ai, ama, bale. Bai. Bai, Goiuri. nire, de hecho, nire negoziaketan hasiko naiz, nere gorputzarekin, eh? Nere eskuin eskuari esango diot, negoziatuko dut, sekulako zaplastekoa emateko zuri, ea jaramon egiten didan. Hau da, Goiuri, lotsa. Nilek dion bezala nik ez dut ezer zor nahi, beraz, zein da zure maite duta? Ba, maite dut eza. Hala. Kontua da laguntza behar dudala. Adikzio bat daukat. Eta Ui. adikzio hori da, Idealista eta Fotocasa eta horrelako webgunetan salgai dauden etxeak ikustea. Eta kontua da niri ez didala on egiten kontu honek, ze ikusten ditut prezioak eta haserretu egiten naiz, ez? Adibidez ikusten dut, jo, nere herrian etxe bat txiki txiki argirik gabea eta garesti garesti eta esaten dut, oh, eske nola dagoen etxe bizitzaren afera, ze gaizki, ez dago eskubiderik. Eta orduan, hau da, nik nere buruari egiten diot kalte, baina ezin dut. Sartu, gustatzen zait kontrolatuta edukitzea, ba, nere herrian zenbat etxe dauden salgai, zein den, ba, salgai dagoen berriena, inguruko herriak ere begiratzen ditut, Bale, baino, ikusten dut. Zuk uste duzu jarrera politiko bat dela, alegia, etxe bizitzaren afera kezkatzen zaituelako, eta edo badago pixkat, kotillismotik eta Pixkat, ez. Ehuneko ehun. Ehuneko ehun. Oso ondo. Ehuneko ehunean kotillismoa da. Ni Ehuneko ehun. kuxkuxeatzea. Ehuneko ehuneko ehunen dagoenean da, ehuneko ehun. Bai, eta zu ez zaude gaur ehuneko ehun, Iñigo. Ez. Kuxkuxeatzea da niri gustatzen zaidan, baino ezin dut. Eta nere buruari esan nion, bueno, alokairuaren kontratua laster bukatuko zait, eta orduan beste etxe baten bila aritu naiz, eta topatu nuen, eta esan nuen, bida, nola orain ez, tarte baterako behintzat topatu dudan beste etxe hau, aplikazioa desinstalatu egingo dut mugikorretik, ze ja ez daukat beharrik ez, topatu dut, etxea, hurrengo etxea, eta orduan, ba, ez dut egunero sartu behar aplikazio hauetan. Ba, hala ere, sartu egiten naiz. Gustatzen zait ikustea, kotillatzea. Ez dakit zer den, baino adikzioa daukat. Ta gero gainera, egia da beti imaginatu egiten dudala etxe horretan bizi direnak, zer nolakoak diren, edo zer ofizio duten, ez? Hori gertatzen zait bereziki etxe oso garestiak direnean, eta hor ikusten dituzu batzuetan argazkietan, ba, hobi batzuk, ez? Agian argazki batzuetan ikusten dira bizikleta batzuk, beste batzuetan ikusten dira paretetan titulo pila bat,. Hor imaginatzen dut izaten direla, ba ez dakit, ba, etxe hau izango da abokatu batena eta horregatik dauzka hor tituluak paretan jarrita edo. Gustatzen zait irudikatzea eta, bueno, ba, arazo bat daukadala eta zuekin elkarbanatu nahi nuen. Ze oraintxe bertan, ba, zuekin hitz egiten ari naizen bitartean ari naiz Murtziako Santo Angel herriko etxe bat ikusten, 535.000 euro. Etxea oso handia, badauka igerilekua, baino zeharo itxusia dekorazioari dagokionez, eta hementxe ari naiz ikusten, ba, familia honen, ba, ez dakit argazkiak, ze ez dituzte kendu paretetik, iragarkia jartzerako. Ufa, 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 bale. Orduan, txatean norbaitek baldin badauka gomendiorik nik adikzio hau gainditzeko, ba, eskertuko nuke. Indiokerrek dio, jo, ba, nahi gorputzak ez dit, abia, Goiuri, nahi zuet erakutsi, gure soinu mailan daukagun, zera, erraminta berria. Zuk irakurri Indiokerren 10:32ko mezua. Bale. Joe, ba, nahi gorputzak ez dit kasurik iten. Oh. Hau zer da, atzoko irratsaioan Eukene Larrartek esan zuelako, he vuelto. Horregatik izan zen. Horregatik izan da, horregatik gehitu diozu. Egia esan atzo aritu nintzen firmwareak eta soinu mailetan aktualizatzen, eta ikusi nuen aplikazio berria hau zuela firmware berriak, eta Ojo, nere bai, muteatzen du erabat. Nere adikzioa elikatzeko beste gauza bat proposatu didatela. Goiuri, eta probatu dituzu bigarren eskuko gauzen webguneak. Barkatu. Horrek bai sortzen duela adikzioa. Hementxe nago ni, hementxe nago ni. Eta Gorka, jo, ni oraindik etxeana da. Oi, Gorka, baino esleitu zizuten etxe bat, ezta? Etxe tasatu bat, edo nola zen, oraindik ez zara joan etxe berrira, zertan da kontu hori? Zu kontatu, niri interesatzen zaizkit Zuk badakizu bigarren eskuko aplikazioen favoritosek asko esaten duela zuri buruz? Ah, zer daukazu zuk? Daukazu, itxaron. Piraguak? Bai. Ados. Musikarekin harremana duen zerbait eduki behar duzu. Bai. Eta kitto. Ze musikarekin oso zabala da. Ah, bale. Ez dut hemen bi mikrofono, bi Neumann KMS 105. Baina bat igo egin da prezioz, hau jaitsi egin zuten ba. Ai, kakazarra. Eta gero dauzkat, baju bat, Neuser bat, baju frantsesa dau, bost sokakoa, baina 1.000 euro balio dituta, pixkat. Gero daukat Project, tokadiskos horietako bat, viniloentzako irakurgailu bat, baina, ez dau behar dudana. Gero dauzkat manopla batzuk, piraguan ibiltzeko, ze orain neguan errekak oso hotz egoten dira mendi inguruan, eta gero daukat piragua bat, dagoena pixkat urruti, baina prezioz jaisten jarraitzen duena, eta egunen batean erosiko diodana. Marijo Iturbe, Goiuri, neri berdina gertatzen zait. Asko gustatzen zait etxeak ikustea. Bai. Marijo Iturbe zure ama da, o zure izeba da? Nere izeba. Zure izeba. Marijo, Marijo, arazoa daukagu. Arazoa daukagu, bai. Bueno, entzuleok, serio jarri behar dugu. Bale, barkatu. Irratsaio bat egin behar dugu, Barkatu. eta Goiuri, zure adikzioa landuko dugu mikrotik kanpo. Ados, eskerrik asko. Mobila kenduko dizugu aste beterako. Bale. Entzuleok, aurrera goaz, Eneko Iturbek Bai. lan egin duela, eta lan hori erakutsi beharko dizuegu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta esan da bezala, Eneko Iturbek 2025eko hainbat, musika, bueno, ba, agerraldiei, publikazioei erreparatu die, eta ondorio batzuk atera ditu. Fue un sueño que yo tuve. Bueno, ba, Iñigok esan duen bezala, 2025eko, disko batzuk, jaso ditut, oraingo hontan, 5 disko zehazki, batzuk ba, nik uste dut urte hontan esanguratsuak izan direnak, eta beste batzuk ba, niri ere gustatu zaizkidanak noski. Eta lehenik eta behin aukeratu dut Bad Bunnyren Debí tirar más fotos. Bueno, ez dakit baten bat badagoen etxean Bad Bunny ezagutzen ez duenik. Baina, bueno, ezagutzen ez duenarentzat, Benito Antonio Martínez Ocasio, Bayamonen Puerto Ricon jaiotako ba, musikari bada, reggaetoian, zentratzen da gehien bat, eta, bueno, eta, ba, aurten musikari honek urte hasieran, urtarrilaren 5an, ba, argitaratu zuen Debí tirar más fotos. Itxuraz, sinplea den azal batetik abiatuz, ba, Puerto Ricoko kulturaren zati bat, Latinoamerikako beste leku batzuetara ere zeharkatzen badu ere, kondentsatzen duen atzealde berezi bat du, ba, diska honek. Behar bada Bad Bunnyk orain arte argitaratu duen diskorik aberatsena edukiz. Eta Puerto Ricokoa izateagatik sentitzen duen harrotasun sakon berria ez den arren, Bastidoko seigarren album hontan inoiz baino nabarmenagoa da. Salsaren, plenaren eta reggaetoiaren erreferentziekin diskoak Benitoren alderdi ezberdinak hautematen diren 17 abesti zabaltzen ditu. Haragizkoa, nostalgikoa eta inkonformista. Diskotekan perreatu eta bere bikotekide ohia faltan botatzeari buruzko ohiko letren artean, kutsu politikoa duen beste batzuk nabarmentzen dira. Hala nola, lo que le pasó a Hawaii, non Puerto Ricoko gentrifikazioaren aurka abesten duen. Cuidao, Luis, cuidao. Aquí nadie quiso irse y quien se fue sueña con volver. Si algún día me Urtea hasi zen disko honekin eta izan zen holako, bueno, boom bat. Bai, nik uste, bueno, badagoelako, ez, Enekok aipatu bezala Goiuri Bad Bunnyren, bueno, alderik hola konplexuena. Gero askotan salsa bera ere, kokatzen dugu, ez, Kubaren giroan eta bar, baina, bueno, salsa Karibe osoko osagaiekin sortu zen, izatez salsa Nueva Yorken sortzen da, ez Karibean bertan, Karibearrek sortzen dute, baina Nueva Yorken, eta Puerto Ricok badu salsaren eta musika tradizionalaren, ikaragarrizko tradizioa, eta nolabait berak horra jotzen du. Gero egia da egongo direla batzuk esaten dutenak, jo, eske hau egiten zen, eta inork ez zion jaramonik egiten, bai, egia izan daiteke, baina oso ondo uztartzen du bere musikan, Puerto Ricoko musika tradizionala bera, eta horrek ematen dio, bueno, beste aberastasun bat, ez? Reggaetoi patroiak egonda ere, organikotasun hori ere badagoelako diskoan, ez? Bai, nik ere gehituko nuke, disko honekin baita lortu dula, nolabait, nik uste dut, kanpotik ikusita, reggaetoian, denok estereotipo bat dugula, denak direla letra, orokorrean, festa giroko letrak, musika nahiko monotonoa, eta bueno, nik uste dut Bad Bunnyk honekin lortu dula, nolabait estereotipo hoi, generoan estereotipo hoi, aldatzea, ze letran aldetikan ja kutsu politiko bat hartu du, estilo aldetikan baita, asko ezberdindu da genero barrun, eta nik uste dut baita estetika, oso personala hartu duela disko honek, ze reggaetoian nik ikuste dutena behintzat, hau kanpotikan ikusita esango nuke reggaetoian orokorrean estetika nahiko antzekoa mantentzen dela, baina disko honekin ja azalak bakarrikan, nolabait ezberdintza lortu duela. Eta orduan nik horregatikan ekarri det, disko hau hona. Gomendiotxo bat, inoiz gomendatu dugu hemen, baina ziurrenik entzuleren batek ez du ikusi. Disko honekin batera, bueno, Laburmetrai bat. Laburmetrai bat, film labur bat, kaleratu zen Bad Nik ere Bunnyk. ez dut ikusi. Debí tirar más fotos, diskoaren apostu politikoari edo, erabateko zentzu ematen diona, eta Puerto Rico aldarrikatzen duena, gentrifikazio, inbasio eta jankismoaren, gainetik, eta benetan, niri kortoak berak eman zidan beste Bad Bunny bat, ulertzeko aukera. Diskoa berak ere bai, baina kortoak, film labur honek, erakusten du, eta teknikoki ikaragarrizko lana egin dute, beraz, oso oso gomendagarria, YouTubeen daukazue ikusgai. I thought it well, and maybe even time could tell that all I know and all I've known could fit into a little tiny box, and all the world would laugh and loose their socks. Bueno, entzuten ari garen hau Black Country New Road taldea da, eta aurten bere hirugarren diskoa atera du Forever How Long, apirilaren 4ean zehazki, eta taldeak, 6 taldekide ditu, oso nahiko talde berezia da, Ze ditu bateria, biolina eta mandolina, saxofoia, gitarra, teklatuak eta akordeoia eta baxua. Orduan, esan dezakegu nahiko zabala dela. Cambridgeko talde bat da, Erresuma Batukoa, eta orokorrean rock alternatibo eta indie rockean edo artistikoagoan, Uztartzen da. Eta bueno, disko hau berezia da zergatik, ze taldearen aurreko diska, 2022an argitaratutakoa Ants From Up There, estreinatu baino 5 egun lehenago Isaac Wood taldeko abeslari eta gitarra jole ohiak taldea utzi zuen, taldea utziko zuela iragarri zuen. Woodek kantuak idazterakoan eta interpretatzerakoan bai, ez zela eroso sentitzen adierazi zuen, baina taldeko kideek baldintza honekin bukatu zutela adierazi zuten. Eta taldeak beraz jarraitzea erabaki zuen, baina uko egin zion bere antzinako materiala zuzenean jotzeari, bitxia eta desegokia izango zela sentituz. Eta aukera bat ere, osea, ez zegoela aukeretan sartzen ere. Eta beraz, zuzeneko bat egin zuten 2023an, nolabait, taldearen fase berri horren arrasto bat egoteko, eta horrek abestien estiloan aldaketa nabarmena ekarri du, ze lehen taldearen ohiko letrak ziren tristura edo nahiko musika melankolikoa zen, melankoliatsua, eta fase berri hontan guztiz ezberdina da, ze adiskidetasuna eta mezu positiboak adierazi nahi dituzte. Eta beraz, hau taldearen aro berri honen lehenengo estudioko lana da, eta neri pertsonalki hau da nere urteko diskorik gogokoena, ze taldeak ere asko esan nahi dut niretzat, eta hau. So afraid, where's the brigade? Everything fades, what will remain? Oh, where's the way? Where is the way? Hey, anyone there? Black Country New Road, Forever How Long, hauxe apirilean kaleratu zuten lana, eta Enekoren, gaurko urteko bigarren proposamena edo bigarren disko nabarmena. Nik ez nuen ezagutzen Black Country New Road egia esan, eta oso interesgarria suertatzen ari zait. Bai, seguraski, jendeak ez du ezagutuko, hau eta datorren taldea ere, ze agian hemen ez dute hainbesteko arrakasta lortu, baino adibidez Black Country New Roadek bai lortu du arrakasta batez ere Erresuma Batuan eta Estatu Batuetako festival giro horietan. Eta, nik honela deskubritu nituen eta egia esan asko gustatzen zait. Bagoaz hurrengoarekin. Bai. You can stay with me, baby, you can stay with me and nobody would care. You can stay with me. Getting Killed. Bai, Geese taldeana. Hori esan behar nuen, Giz, Gez, ez dakit nola ahoskatzen zen, Bai, Giz. Giz. Bueno, taldea Cameron Winter, ahotsa, gitarra eta teklatua, Dominic Digesu, baxua, Emily Green gitarra eta Max Bosin bateria joleak osatzen dute. New Yorken sortu zen eta hau ere indie rock, art rock, Bai, estilo besteak horietan. oso kolore britanikoa zuen bezalaxe, honek Bai. kolore amerikar nabarmenagoa du, ez? Bai, eta talde hau ere, Black Country New Roaden giroan, egin da famatu. Eta 2023an diskoa argitaratu zuten, 3D Country, eta Giz boskote izatetik laukote izatera pasa zen. Eta 2023ko abenduan 22an Foster Hudson gitarristak, irteera adierazi zuelako. Geroago Digesu eta Greenek onartu zuten taldearen aldaketa, faktore motibatzaile gisa ere hartu zutela eta horrek behartu zutela nolabait, lankidetza ikuspegi berri bat sortzera eta fintzera. Eta 2025ko urtarrilean grabatu zen diska, Cameron Winter abeslariak bakarkako diskoa estreinatu, baino pixka bat lehentxeago, pixka bat beranduago, barkatu, 2024an Heavy Metal argitaratu eta hilabetera, diskoa grabatzen hasi ziren. Eta, uztailaren 24an ja, Cameron Winterrek, konturatu gabe Trinidad abestia, diskoaren Trinidad abestia bai, filtratu egin zuen bere Instagrameko orrian, eta, Ba, handikan 5 egunera abestia estreinatu zuten ofizialki uztailaren 25an. Eta diska irailaren 26an argitaratu zen. Ba, hauxe Gizen Getting Killed diskoa, irailan kaleratu zutena esan da bezala, eta Nekoren hirugarren nolabait nabarmentzeko diskoa. Talde, bueno, ez dakit, ezagunagoa esango dugu laugarrena, Eneko. Bai, seguraski bai. Agian askok ezagutuko dute. I apologize for the no reply. Wish I could describe what goes on inside. I get these butterflies and they make me tired. Bueno, Tame Impala taldea da hau. Bakarkako taldea da, kuriosoa da, bakarkako, ba, bueno, pertsona bati talde deitzea. Kevin Parker da, Australian jaiotakoa, Sydneyn, eta, ba, musika psikodelikoan, ba, bueno, jorratzen du, eta, ba, disko hontan elektronikara jo du pixka bat gehiago, eta rave estiloko musikara. 2020ko otsailean elkarrizketa baten Parkerrek esan zuen, hurrengo diskoak egiteak, ba, ez zuela hainbeste iraungo, eta ze, ideien loraldi batean zegoela, eta bueno, 2022ko otsailean, ba, beste elkarrizketa batean baieztatu zuen beste Tame Impala disko bat egongo zela, eta berak espero baino lehenago, denak, ba, bueno, pentsatzen genuen azkarrago aterako zela, ez 5 urte pasako zirela, baina bueno. Esango nuke, ba, segituan egingo dute, handik urtetera, bu, oso gutxi iraungo du honek, handik urtetera, ba, hau segituan daukat 5 urte. Ba, bai. Eta bueno, Parkerren arabera 2023an hasi zen Deadbeaten lanean, eta, ba, bueno, 2024ko martxoan, ba, bere burua, ba, grabazio estudio bateko argazki bat argitaratu zuen, ez kezkatu mezua esanez. Ba, bueno, nolabait iristen ari zela diska. Beste urte eta biku. Bai, hori da. Eta, bueno, diskoaren iragarpenaren aurretik, ba, Parkerrek kontzertutxo batzuk egin zituen, ba, Fremantlen eta Wave House estudioetan, Indie Hopen, Australian. Eta, bueno, musikariaren arabera sakonki inspiratuta dago Bush Dub, barkatu, kulturan eta mendebaldeko, ba, Australiako rap eszenan. Eder, ba, hauxe Tame Impalaren Dead Beat, Dead Beat? Bai. Holaxe. Dead Beat, Bai. bai. Eta, bueno, hemen aipatu nahiko nuke, ze kritika nahiko zabala jaso ditu, ba, askok esan dute, ba, gustatu zaiela eta beste askok ez ez. Eta, bueno, nik uste dut ez ez esan dutenak diskoa ez zaiela gustatzen, dala gehien bat, ba, bueno, bere lehengo estilotikan pixkat, bo, pixkat ez, nahiko aldatu delako. Eta, ba, bueno, nik esan nahiko nuke aldaketa guztiak musikalki positiboak direla. Ze azkenen horrek esan nahi duzu, ba, bueno, garatzen ari zarala, ezta? Musikalki eta askok pentsatzen dute, ba, aldaketak ez direla beti hoberenak, baina nik uste dut hau badela aukera bat musikariari emateko. No Reply kantua entzuten ari gara, Tame Impalaren azken lan hortatik, Dead Beatetik, baina azken kantu bat ere badugu, azken talde bat, azken bakarlari bat, proiektu bat ere baduelako Enekok, hau urtearen azken txanpan atera da eta ezagutuko duzue. Seguraski bai. Fruita roja i rodona, qui l'endevina? Òbviament és la poma que està prohibida. I si no me Bueno, ezagutzen ez duenarentzat, gutxi egongo direla. Pentsat, Rosalia Vila Tobella, Bartzelonan, Katalunian jaiotako, ba, bueno, musikari bada, pop musikan uztartzen duena gehien bat. Rosaliak Motomami argitaratu zuen 2020an eta bere bira amaitu ondoren, eta urte berean, ba, beste diska gehiago argitaratu zituen, ba, besteak beste, Rauw Alejandrorekin eta baita Bjorkekin. Bjorkekin abesti bat argitaratu zuen, ba, bueno, esango dugu, handikan datorrela, bien arteko kolaborazioa. Eta Motomamiren promozio garaitikan esaten zuen laugarren disko baten ideia lantzen hasia zela, eta 2024an, Argiago adierazi zuen bere proiektu berria bilatzen ari zela. Sare sozialetan eta elkarrizketetan pistak eman zituen, hala nola R4 aipamenak, Magdalena Beiri Imaginal Disc diskoaren estetikarekin jolastea, eta urte hasieran album berria argitaratzea helburu gisa helburua zela partekatu zuen sare sozialetan. 2025eko udan, albuma gero eta modu irekiagoan iragartzen hasi zen, Hitz, aldizkarian jakinarazi zuen September Managementen fitxatu zuela eta diskoa urte amaiera espero zuela. 2026rako haren bira batekin. Uda osoan bere Instagramean simbolismo ugari egin zituen, pentagrama, grabaketa estudioak, arte erlijiosoa eta bar. Eta El aldizkariarekin adierazi zion diskoa oraindik amaitu gabe zegoela eta Motomamitik oso ezberdin entzuten zela. Eta urriaren erdialdean, ze gertatu zen, Bergain piezaren partitura partekatu zuen, eta hiri handietako kartel misteriotsu batzuk agertu ziren. Eta azkenean, urriaren 20an Times Squaresen pantaila digital batean eta Callaoko, plazan, diskoaren izenburua eta azala kaleratzeko data ofiziala iragarri zituen. Eta hau ere aldaketa disko bat izan da. Nik uste dut, gaur aipatu ditudan denak aldaketa diskoak izan direla. Eta aldaketa guztiak positiboak dira. Baina nik entzun dut kritika bat disko honen inguruan esaten duena, nere inguruan, jende askok esaten zuela historiako diskorik hoberenetariko bat dela. Hoi, ez da, kontzeptu hori ez da existitzen. Bai, Ezinezkoa da. Ni kontzeptu horren aurka nago, baina ez. Osea, ez dut esan nahi Rosaliarena ez dela historiako diskorik onena, baizik eta ez dela existitzen historiako diskorik onena. Bai, hortaxe joan, zerk esan nahi du historiako diskorik hoberena dela. Askok esate ziaten, bai, eske orkestak erabili ditu bueno, badaude beste mila musikari, orkesta musikak erabili ditunak. Besteak beste lehen aipatu dugu Bjork. Bjorkek ere bere karreran zehar orkesta erabili du behin baino gehiagotan, eta esan ditzazkegu hemen orain orkestarekin kolaboratu duten musikariak, eta ez genuke zerrenda hau amaituko. Beste batek esate zidan, bai, eske abesti baten bukaera hurrengoarekin hasierarekin lotzen da. Hori ere egin dute milaka eta milaka musikari. Esango nuke, bai. Eta disko ona da, bai, noski dala ona, baina hoberenetarikoa, ez dakit hori kontzeptu hori nola landu beharko litzakeen. Orduan. Zein dira irizpideak? Eske, Bai. Ezin da. Hori da. Niretzat disko on bat da, niri asko gustatu zait, asko izugarri. Egunero entzuten dut. Edo ia egunero. Baina nik ez nuke esango historiako disko onena dela, baina ni zuke esango ez da, The Beatlesen, bueno, ez dakit, edozein, dela. Orain etorriko da Goiuri eta bere The Beatlesekin duen <clears throat> harreman berezia. Ez daukat harreman berezia The Beatlesekin. Ah, ez, Queenekin daukazu. Queen gorroto dut, hori bai. Baina esan Nik nahi ere dut. bai, eh? Bai? Bai. Oh, neko ze ondo. Baina, historiako disko onena, pff. Musikarekin, bueno, musikarekin esan behar nuen, baina ez, pelikula ere, osea, ezin Bai. da, historiako pelikula onena ez da existitzen. Ez da existitzen. Esan dezakezu zure gogokoenetariko bat dela. Hori bai, ulertu dezaket, Bai, baina edo gogokoena. Edo Hori. gogokoena, hori da, baina hortikan historiako hoberena izatea, nik uste dut aldaketa hor handia dagola. Eta badagola, alde bat, nahiko, ez dakit. Nik uste hor gertatu dela, baina gertatu da orokorrean Rosaliarekin, kritikaren beharra handia egon dela, oso artista handia eta esanguratsua delako, eta orduan, esan beharra dago diskorik onena dela. Edo esan beharra dago, Rosaliaren, ez dakit hau esan den, igual gure hurrengo gonbidatuak badaki hau esan ote dute, baina, Rosaliaren teknika bokalarekin sartuko zen norbait, bere kantu lirikoan murgildu den horretan, eta ez dakit zer, eta nik uste disko ona dela. Egia da bestalde badaudela gauza asko hor, pixkat jendeak deskubritu dituena Rosaliarengan eta, Bai. musikan, hamarkadak edo ia mende bat daramatenak ere ez, eta jendearentzat ikustezin direnak, eta horrek akaso jendearen, bueno, norbaitengan amorroa sortzen duela, ez? Zergatik orain de repente da hain ona orkesta sinfonikoaren erabilera bat, eta gero inor ez du orkesta ikustera, eta pff, ez dakit, ez dakit. Nik uste Ez hainbeste eta ez hain gutxi, dena bere tamainan. Bai. Eta niretzat ere disko interesgarria da. Eta horrela behar dute izan diskoek, ez? Zerbait eskaini, zerbait gozarazten dizute eta erotu beharrik gabe kontsumitu daitezke edo entzun daitezke. Baina tira, jarraituko dugu nahi duzu beste batean Rosaliaren inguruan hizketan, ze oraintxe goizeko 11:01 bat ditugu eta azken ordukoaren bila. Egin behar dugu salto estudio zentraletara. Itxaso Leon, egunon. Kaixo, egunon, kontatuko dugu Askapena erakunde internazionalistak mobilizazioak egingo dituela aste honetan Venezuelaren aurkako eraso imperialista salatzeko eta herri venezuelarrari elkartasuna adierazteko. Deialdiak 3 egunetan banatuko dira, abenduaren 4an bihar Bilbon Gasteizen eta Iruñean, abenduaren 5ean Donostian eta abenduaren 6an Durangon. Askapenaren arabera Venezuelaren aurkako erasoa ez da berria, gertatutakoa aspalditik jasaten ari diren ofentsibaren areagotzea baino ez da, eta antolakundeak gogorarazi du Venezuelako herriak jasandako erasoen jatorriak Hugo Chavez presidente bihurtu zen garaira atzera egiten duela eta ordutik etengabeak izan direla jasotako erasoak. Antolakunde internazionalistak azpimarratu duenez, bi hamarkadatan zehar prozesu bolibartarra suntsitzeko saiakerak zenbatezinak izan dira. Antolakundeak gogorarazi du mobilizazio guztiek helburu bakarra dutela, herri venezuelarraren autodeterminazio eskubidea defendatzea eta kanpoko esku sartze oro salatzea. Eta nazioartean jarraituko dugu, Venezuelatik Brasilera goaz, izan ere Jair Bolsonaro Brasilgo presidente ohia 27 urte eta 3 hilabeteko kartzela zigorra betetzen hasi zen duela astebete kolpismoagatik, eta erregimen itxian gutxienez 7 urte terdi eman beharko ditu kartzelan justiziak zabaldutako kalkuluen arabera. Hain zuzen, Brasilgo zigor betearazpenen epaitegiak Gorte Gorenera bidalitako dokumentuaren arabera buruzagi ultraeskuindarrak 2033ko apirilaren 24an soilik izango du espetxe erregimen erdi irekiaren onura eskatzeko eskubidea. Onura hori ematen bazaio Bolsonarok orduan 78 urte izango dituenak espetxetik alde egin ahal izango du lan egiteko edo ikasteko, baina bertara itzuli beharko du lotara. Epaitegi beraren kalkuluen arabera armadako erreserbako kapitainak baldintzapeko askatasuna eskatzeko eskubidea izango du eta horrek kartzelatik irteteko aukera emango dio, baina murrizketekin eta bermeekin 2037ko martxoaren 13an, 82 urteak bete baino egun batzuk lehenago. Gogora ekarriko dugu Bolsonaro Brasilgo Polizia Federalaren egoitzako ziega berezi batean betetzen ari dela zigorra. Luiz Inácio Lula da Silva egungo presidentearen kargu hartzea eragozten saiatu zen konspirazio batekin buru izateagatik errudun jo zuten. Azaroaren 23an atxilotu zuen poliziak ihes egiteko orkatilako gailu elektronikoa apurtzen saiatu ostean. Eta hementxe utziko dugu oraingoz boletin hau, 12etan izango gara bueltan, eta ostean ere ordu bateko albistegian Naiz Irratiko informazioaren harian. Eskerrik asko ba, Itxaso Leon, eguerdiko 12etan informazioari heltzen jarraituko dugu hemen Naiz Irratian. Oraintxe Gartxot Unsain Letonaren txanda doinuetatik haratago podcastean murgilduko gara, Lide Hernandorekin, Belerekin, ba, soinu frogetan murgiltzen garen bitartean entzuleok segituan gara zuekin, eta gure elkarrizketa akustikoarekin. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela gure belarriak goxatu eta kantu berri batzuk ezagutzeko. Aste honetako lehen gomendioa ekartzeko orduan, asteburuan bizitako momentu bat berreskuratuko dut. Izan ere, Maestro Espada talde puska ikusten egon nintzen larunbatean, Murtziako bikote bada, Alejandro eta Victor Hernandez anaiek osatzen dutela, eta izugarrizko kontzertua eman zuten Donostiako Antzoki Zaharrean. Esango nuke urte honetan ikusi dudan kontzertu berezienetako bat izan zela. Lehenago banekien Murtziako folklore tradizionala, gaur egungo elektronika eta soinuekin hasten zutela, eta euren izen bereko lehen diskoa, Maestro Espada izenekoa, mila aldiz entzun dudan arren, zuzenekoan ez nituen ikusi eta benetan maiteminduta atera nintzen eskaini zutenarekin. Gaurkoan Carriles kantua ekarri nahi izan dizuet, euren lehen diskorako eta proiektu honetarako idatzi zuten lehen kantua dela dio hemen internetek, ez nekien, eta egia esan diskoaren tonua asko adierazgarria dela esango nuke, diskoaren tonua adierazteko, oso kantu aproposa dela. Nahiz hemendik euren lehen disko Osoa behin eta berriz entzuteko gomendioa bidali nahi dizuedan, gaurkoan nik konbentzitzeko moduan kantu bat ekarri nahi izan dizuet. Eta horixe izango da aste honetako lehen gomendioa. Esan bezala, 2024an kaleratutako Maestro Espada diskoko Carriles kantua. Hementxe duzue. Los carriles de esta huerta mía, yo los cruzo cuando acaba el día. Y a la boca del sueño me guían los carriles de esta huerta mía. ¿Qué voy a hacer con las manos manchadas de ayer? El agua turbia no limpia ni calma mi sed. Los carriles de esta huerta mía. Por la cara que tiene escondida, ay, la luna de esta huerta mía. A la noche yo a la travesía y a la aurora mi huella se olvida. ¿Qué voy a hacer con la mano manchada de ayer? El agua turbia no limpia ni calma mi sed. Los carriles de esta huerta mía. ¿Qué voy a hacer con la mano manchada de ayer? El agua turbia no limpia ni calma mi ser. Los carriles de esta huerta mía. Hortxe entzun dugu Maestro Espadaren Carriles kantu puska. Aste honetako bigarren gomendioa Aldous Hardyren Treasure kantua izango da. Aldous Hardy Zeelanda Berriko kantautore gazte bat da, eta barrura begira kantatzeko edo introspektiboa den ahots melankolikoarengatik ezaguna dela esango nuke. Kantu hau, Treasure izenekoa, 2019garren urtean kaleratu zuen Designer diskotik atera dut, duela gutxi ezagutu dut gainera, gomendio bati esker, eta bertan instrumentazio delikatu xamarra eta batez ere oso atmosfera intimista bat sentituko duzue. Letrak ere, adi bazaudete, poetiko xamarrak eta enigmatiko xamarrak direla ere ikusiko duzue. Eta hau guztia nahastuta, benetan efektu hipnotiko xamarra sortzen du Aldousek nire ustez, emozioz beterikoa gainera, eta esango nuke entzulea ere pixkat deskolokatzeko gaitasuna baduela, hori bai, zentzu onenean, Ni behintzat maitemindu nau Aldous Hardingen egiteko erak, eta horregatik aste honetako bigarren gomendio gisa Treasure kantua ekarri nahi izan dizuet. Hementxe duzue. I made it again to the Amazon. I've got a race the same as the others, and I see it far cleaner than that. Expecting to be ready for 3, I just stood up and I mean it, I have better than that. A rock in my hand, a living mirror, a braided cover of love. I've got my eye on you, treasure. What will you do if the game keeps changing? Will you die on the vine, choosing it over? When you bleed out, you know better than that, and that you could take it. Rock in my head, a living mirror, braided cover of love. I've got my eye on you now, treasure. A hand in time, that's no miracle. The arrival of none, fanning the gallows. Now that is something, and when we meet it, we'll know better than that, and that we could beat it. Hortxe entzun dugu Aldous Hardingen Treasure kantua. Aste honetako hirugarren gomendio gisa Rita Payesen Nunca vas a comprender kantua ekarri nahi izan dizuet. YouTubeen arakatzen nenbiela ezagutu dut Rita Payés, Kataluniako kantautore eta tronboi jole gaztea, eta pixkat informazioa arakatzen ari nintzela, San Andreu Jazz Banden ikasketak egin zituela irakurri dut. Eta horrek jazzean egindako hastapenak zuzenean eragin zituela dio hemen internetek. Egia esan, kantu hau oso oso berezia iruditu zait. Batez ere jazza, boleroa, bossa nova, baina oso kantautoretzatik gertu dagoen estiloa ere baduelako. Hori guztia nahasten du, eta oso oso erakargarria egin zait baita hau ere. Elisabeth Roma ondoan duen gitarra jolearen lana izugarri gustatu zait, eta orokorrean kantu guztiak duen vibe berezi hori. Letrari aditzen badiozute, pixkat, maitasunaren inguruan ari den kantu bat da, eta batez ere normalean, guk maitatzen dugunean, bestalde ez horrek eragiten dizkigun min eta bestelakoen inguruan. Benetan melankoliaz beteriko kantu intimo bat dela esango nuke. Izugarri gustatu zait, aste honetako deskubrimentu bat da, eta hona ekarri nahi nizuen, hirugarren gomendio gisa. Beraz, hementxe duzue Rita Payesen Nunca vas a comprender. Nunca vas a comprender que yo te quise. Nunca vas a comprender cómo lo hice. Tú me hablabas del amor, de eso tan bello. Te faltó por demostrar que eras capaz de vivir aquello, pero no te olvides, por favor, que sigo aquí, ya no quiero sufrir más por ti, mi amor. Con el tiempo decidí que es un recuerdo todo aquello que viví y me mató por dentro. Vas a comprender que yo te quise, nunca vas a comprender cómo lo hice. Tú me hablabas del amor, de eso tan bello, te faltó por demostrar que eras capaz de vivir aquello, pero no te olvides, por favor, que sigo aquí, ya no quiero sufrir más por ti, mi amor. Con el tiempo decidí que es un recuerdo todo aquello que viví y me mató por dentro. Hortxe entzun dugu Rita Payesen Nunca vas a comprender kantu puska. Aste honi. Agur esateko eta laugarren gomendio gisa, Cinematic Orkestrak Patrick Watsonekin batera duen To Build a Home elkarlana ekarri nahi izan dizuet. 2007an kaleratu zuten Cinematic Orkestrakoek eta izugarri gustatzen zaidan kantua da. Zergatik ekarri dizuedan? Bueno, elkarlan berezi badelako, gainera ahots nagusia eta pianoa kasu honetan, Patrick Watson kanadiarrak eskaintzen du, eta oso balada melankolikoa eta emozionala dela esango nuke. Akorde sinple batzuekin hasten da, baina pixkanaka Cinematic Orkestraren lan guztietan hain ohikoa den gorantza juteko joera horrekin, egia esan sentimentu ugari transmititzen dituen kantu bilakatzen da, eta letrari aditzen badiozue, esango nuke etxe bat, ez dakit metafora gisa edo fisikoa den, baina bai, emozionala edo intimoa den etxe hori sortzearen prozesuaz ari da, ez? Eta baita iraganerako salto batzuetan, oroitzapenetan oinarritzen. Izugarri gustatzen zait kantu hau, eta ederra iruditu zait aste honetako azken gomendio gisa. Beraz, Cinematic Orkestrak eta Patrick Watsonek elkarlanean kantaturiko To Build a Home izango da azken gomendioa. Hurrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean ondo segi eta zaindu zaitezte. Aio! There is a house built out of stone, wooden floors, walls, and window sills, tables and chairs warmed by all of the dust. This is a place where I don't feel alone. This is a place where I feel at home. I built a home for you, for me, until you disappeared from me, from you. And now it's time to leave. Time to die. Entzuleok, goizeko 11:25 izango dira, oraintxe hain justu, hementxe Naiz Irratian zuzenean, guk soinu frogak amaitu ditugu eta Gartxot Unsain Letonari, azken kantu hau zertxobait moztuko diogu, nahi dugulako hurrengo minutuetan gure gonbidatuarekin lasai eta luze aritu, baina gozatuko zenutelakoan, Gartxot Unsain Letonaren proposamen musikalekin egingo dugu guk aurrera. Esandakoa, hementxe bigarren kafean zarete. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Basamortuan egon denak badaki ura eta area bereizten, emaria ez da mirari, Lorpenik ez da muturrekorik gabe eta salbatu duten urtentek ito nahi. Hiru hamarkadaz huts guztien balada luzea konposatzen aritu da Lider Hernando. Ondo daki, borrokak ondo hautatu behar direla. Ametsak ere bai. Izan ere, basamortuan egon denak badaki ura eta area bereizten. Diskoa hizpide hartuta, zer esango dizut ba nik jada ez dakizuna? Beleren abestiak tatuaiak direla, memorian dantzan gelditzen direla azalean, baina akuilua higatu dutela eta orain azala digutela laztantzen. Basamortuan egon ote naizen ez dakit zintzoki esaten, errari ibili naiz baina. Harro egoteko moduko proiektua ondu du Belek, eta damutu arren harrokeri pixka batek noiz egin digu kalte. Muturrez zerura diskoa egin du, egin aditzaren hizki guztiekin, do it yourself modura. 90eko hamarkadan jaio ginen gazteontzat hori baita aukera, edo maratoia edo eskulanak. Lidek eskulanak aukeratu ditu. Eskerrak oraindik baden jende naturala. Ilunpetan zein da zure itsasargia, zerk ematen dizu bizia. Eta gurean dugu elkarrizketa akustikoetan galderak erantzun eta musika pixka bate eskaintzeko. Egun on, Bele. Kaixo, egun on. Bele, Lide, ez dakit nola deitu. Lide, bai, Lide, egun on, bai, bai. Lide. Bale, nik esan dut eskulanak aukeratu dituzula, baina agian maratoiak ere egiten dituzu. Orain ez, baina maratoi erdiak Behobia egin dut hainbat alditan. Oh, mama. Eta birak batzutan maratoiak ere badira. Hori da, eta maratoi, eta serien maratoiak, vamos, danak. Osea, eguraldi honekin gaina. Maratoiak korri egitetik haratago egin daitezke beraz. Hori da, hori da. Maite minak bananduko gaitu. Bueno, hilabete eskas, diskoa kaleratu zenutenetik. Hemen bilen kontuak egin nahian, hilabete bat ken 4 egun izango da, ez? Hori da. Bai, jo, Precisamente. Baina kosta egin zait, dislexia puntu bat garatu dute bat batean. Lehen aipatu ez dute beste disko batekin batea egun horretan, Rosaliaren egun berean. Rosaliaren egun berean atera zenuen, Yes! egia da. Yes! Bai, gainera ikusi nituen sarean, ez? Mundu guztia Rosaliari buruz ari da, baina gaur beste bi diskotzar atera dira, eta uste dut, bata aipatzen ari garen muturrez zerura hau zala, eta bestea Del Valen diskoa izango da. Uste dut Del Valek egun horretan ere kaleratu zuela, eta bai izan zela egun hola, potolo, potolo, potolo. Zer moduz zaude, Lide? Hainbestean. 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 Sakonduko dugu hontan edo ez? Bueno, diskoa atera osteko asteak beti dira niretzako oso gorabeheratsuak onak eta txarrak aldi berean. Orduan pixkat hori transitatzen. Alde onari helduko diogu, venga. Hori da. Zenolako hau zaporea utzi dizu, 3 aste pasatxo hauetan gertatu denak, zenolako lehenengo sentsazioak bildu dituzu, dagoeneko hilabetean borobilduko dugu, diskoak eman du pixka bat, jendearen feedbacka jasotzeko, zu zeu ere diskoarekin, ez dakit, kokatzeko, nola zaude zentzu horretan? Ba, ondo, esan bezala, hori, osea, ez, oso zaila egiten zait, sentsazio zuzen edo bat eukitzea, baino esan behar dudana da, osea, jaso ditudan feedback guztiak positiboak direla, osea, ez didala inork esan, pues ez dakit aurreko diskoa baino gutxiago gustatu zaionik edo ez dakit, nahiz eta nik eskatu beti zintzotasuna. Orduan, ba, pozik, alde horretatik. Aurreko diskoarekin, alderaketa batzuk egin dituzu dagoeneko hainbat entrevistetan, eta irakurri dugu gauza batzuk, bueno, pixka bat, kendu egin dituzuela zuen bidetik, edo nolabait bazeudela lehenengo diskoan, bueno, apostu batzuk, ba, igual bigarren disko hontarako ez zirenak edo. Bai, soinuz aldatzea gustatzen zaigu. Neri, hori, eske aldaketak ematen dit gasolina, ez? Osea, neri estilo asko gustatzen zaizkit eta saiatzen naizen arren koherentzia mantentzen, batez ere komunikatze aldera, ba, jendeari ulertarazte aldera zer den bele, ez? Ze hori zaila da. Zaila da disko batekin eta zailagoa da bigarren disko batekin, ez? Ze desbio handia baldin bada jendeari ez zaio oso argi Igual 5 diskorekin jendeak bataz besteko bat sortzeko aukera gehiago dauka, ez? Bai, orduan bigarren bat beti da pixkat erronka, ez? Aurrekoaren konparatiba dagoelako. Baina, bueno, dena den esango nuke nik musika beltzaren munduan txertatuta jarraitu dudala, nahiz eta aurrekoan agian R&B eta soulera gehiago gerturatu nintzen, da oraingo honetan funk, disco eta doinu dantzagarriagoetara, hola, sinple esatearren. Bai. Zenbat izan du honek, zenolako eragina izan du honetan lehenengo diskoaren defentsa guztiarek, ze bueno, nik aukera izan dut pare bat aldiz zuek ikusteko zuzeneko oso oso landuan, gogoan dute lehenengoa, zera Javi Etxarrirekin batera ikusi nuela, eta momentu asko zeuden, ez, zuzenekoan, ufa, horrela elkar begiratzeko, eta pixkat, bai, harritu egiten duen zuzeneko bat zen, eta ez dakit, zuzeneko horretan ere egindako lanketek, bideak, ahotsetan ere zuzeneko lanketa asko egin zenituzten, diskoan ere badaude horrelakoak, eragina izan du zuzeneko horrek edo nolabait aparkatu duzue sentsazio hori eta esan duzue, bueno, goazen diskoa egitera eta zuzenekoan montatuko dugu ondoren. Ba, nik uste izan dela zuzenekoetan topatu dugun hori, hari mutur hori tiraka pixkat gehiago esplotatzea izan dela asmoa, ez? Ze ikusten nuen bazegoela jendea, a ber, esan behar dut estilo hau Euskal Herrian jorratu izan dela, baino ez da eszena bat sortu inoiz. Orduan da estilo bat oso arrotza egiten zaiona jendeari. Orduan nahiz eta gustoko izan publikoko batzuei ikusten nuen como ez zegoela como dantzan askatzeko, ez, zuzeneko sugarrik edo. Orduan esan dugu, jo, goazen pixkat erraztea jendeari dantza egitea, ez? Pixkat horretatik dator abestiak pixkat dantzagarriagoak egitearen asmoa, bomboa negras esaten dan hori, ez? Bomboa beltzetara, venga, erresago egingo dizuegu, 1, 2, 3, 4, venga, ba, dantzatu. Baina ez dugu errotik kendu nahi izan aurreko biran sentitzen genuen hori. Nolabait esatearren ez dakit azaldu dizudan. Bai, zalantzarik gabe, azaldu duzula. Bueno, pixkat, ekoizpen prozesuaren inguruan ere galdetu nahi nizun, ikusi dugu fanzine horretan, gero hitz egingo dugu fanzinearen inguruan. Bueno, disko honen muina berriz ere, Iñigo Etxarri eta Lider Hernando izan direla. Formula mantendu duzue. Gero zuen buruei eskatu diezue, ba hori ez, hari mutur hori aipatu duzun hari mutur horri, beste hari muturtxo batzuk topatzea, baina formula horixe izan da. Bai. Jo, oso eroso gaude biok elkarlanean egia esateko, elkar oso ondo ulertzen dugu, eta asko diskutitzen dugu noski, baina konfiantza dagoelako, ez? Eta nik uste eztabaida horietatik ateratzen dugula baita ere alde ona, ez? Ez bagenu eztabaidatuko eta berak proposatzen didan guztiari nik men egingo banio, ba igual ez nintzake horren gustora geratuko, ez? Eztabaidatzen dugu, ba, ideia guztiak ez zaizkialako gustatzen da berari nereak ere ez. Orduan saiatzen gara elkarri gauzarik onena ateratzen. Hala ere nik egia da denborarekin igual noizbait etorkizunan nahi dudala burbuila hori puskatu ere bai, ez? Kanpotik feedback berriak eskatu eta agian gure mikrounibertso honetan ez dagoen norbaiti laguntzeko eskatu, noizbait egingo dut hori. Mikrounibertso hori aipatzen duzunean, hortik kanpo ari zarenean, zuek biotatik kanpoko norbaitetaz ari zara, alegia, zuen zuzenekoetan dagoen musikari puxka horiek ere, dauden musikari puxka horiek ere, izan daitezke momentu batean hor txertatzen direnak, edo? Bai, de hecho, horiek txertatuta daude nolabait, batzuetan ere iritzia eskatzen diet. Gehiago nioen, ba, beste ekoizleren bat, horrelako gauzak, ez? Letragileak, nik adibidez beti idatzi ditut nik nere letrak. Bueno, ba, eroso sentitu naizelako idazten, baino egia da beti, bueno, denok erortzen garala beti formula berdintsuetan, mania batzuk ditugu, metafora konkretu batzuetan erortzen gara beti, eta polita dela batzutan askatzea horretatik eta beste batzuei eskatzea zure letrak idaztea, ez? Orduan, azken aldin nabil, bueno, ni beti nabil hurrengo proiektuetan pentsatzen, eta esaten, bueno, ba, noizbait, hasiko naiz hola gauza haueketatik kanpotik eskatzen, ez dakit. Ekoizleak aipatu dituzu, esango nuke Lierren hainbat diskotan ekoizle sendoekin eta ekoizle potoloekin egin zenutela lan, baina Belen, pixka bat, ekoizpen hori etxera bildu duzuela gehiago, ez? Bai, bai, hori da. Bueno, hasiera batean, ba, harrotasun batez, ez? Ez, ez, bueno, ez dago besterik, ez. Gehiago, venga, goazen gu hau egitera, ze gai gera eta frogatuko diogu gure buruari gai garela estilo honetan musika egiteko, ez? Pixkat hortik, etorri zen. Baina hori beti, bueno, esan dudan bezala, ba, beti ondo dago kanpora begira jartzea ere bai, eta etorkizunean egingo dugu. Hiru hamarkadaz huts guztien balada luzeak konposatzen. Zintzo izatea, ustela erakustea, soilik zela uste nuen. Harrituko bazaitu ere, nitaz harro egotera ere iritsi daiteke. Akuilua igatu nuen, eta orain azala dit laztantzen. Hemen naiz, nire mamu guztiak erailtzearen ardura. Galdu hegan egin, baina ez naiz inoiz ateratzen. Gelati borroka kondautatu behar omen dira ametsak ere bai, txantxan gorria naiz, gelako zapaian. Yeah. Txantxan gorria naiz, gelako zapaian. Hey, oh, oh, yeah. Da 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 da. Txantxan gorria naiz. Hortxe bai, jaun andreok, gaurko beleren lehenengoa, gure entrevista setera itzuliko da, eta segituan jarraituko dugu elkarrizketarekin, eta nik laster sarraskian murgildu nahiko nuke ere. Uste dudalako badagoela asko ere letretan hemen aztertzeko. Baina nik lehenengo beste galdera badaukat. Ados, baina utziko diogu eseritzen, Bai. Esan nahi dut, bazpare zuk agian bat egin nahi zenuen, eta aurreratu egin nahi dut. Ez, zure txanda. Entzuleentzat bezain divertigarria da zuretzat arrapaladan abestea. Hitz hori abestea. Super divertigarria iruditzen zait. Bai, a ber, abesti hontan badaude, bueno, eske abesti askotan sartzen ditut gauza asko niretzako divertigarria dienak abestea, ez? Osea, ez da bakarrik letra komunikatzea da, letraren perkutibotasuna eta letrarekin, silabekin, akuiluan adibidez ere konde, na, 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 tu, na, osea, holako gauza asko sartu ditut disko hontan, niretzako divertigarria dienak. Bai. Ba, guretzako ere bai. Pozten naiz. Ba, hau ez da hain divertigarria izango. Sarraskia. Zan, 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 badakizu, sarraskia tartean hartzen ditugula letrak eta bueno, ba, letren inguruko galderak egiten ditugula eta nik diskoa entzuten, bueno, topatu ditut hainbat kontzeptu errepikatu egiten direnak, ez? Abesti batean esaten duzu sarritan erori bazara eta zauria ez da sendatzen, eta beste batean maiz erortzeak balio behar du behin altxatzeak bezain beste, ez? Erortzearen kontzeptu hori eta gero ikusi dut loarena ere bai, ez? Utzi ardiak zenbatzeari gaur ez duzu eta lorik egingo, edo kazetariaren galdera, gau ez zerk kentzen dizun loa, eta bueno, ba, horrekin ari nintzen buruan bueltaka eta lehenengo erortze horrekin, ba, jakin nahiko nuke ea ze harreman daukazun zuk erortzearekin. Ba, oso estua. De hecho, muturrez zerura ere hortik dator. Bueno, eske lanketa konstante bat da, musikan, nere bizitzan, nere ibilbidean behintzat, imaginatzen dut beste musikari askoren ibilbidean ere hala dela. Denbora guztian jendearen edo publikoki esponituta egoteak egiten dizu erortzea. Osea, esan nahi dut, erortzea zentzu simbolikoan, ze, bueno, zuk egin eduki ditzakezu espektatiba batzuk gauza batzuen inguruan, gero ez direnak betetzen, edo egin ahal izan duzu zerbait intentzio onenarekin eta jendeak ez du ondo ulertu eta norbait haserretu zaizu, edo kritikaren bat jasotzen duzu inongo zentzurik ez duena eta esatezu, jo, ez naute ezagutzen. Horiek danak niretzako erorketak dira. Orduan, ba, bueno, bai, ditut belaunak oso kaio gogor batekin. Eta pixkat hortik dator disko honen mantra, muturrez zerura, pues, saiatu naizelako, gero ez dakit betetzen dudan, baina bueno, erorketa bakoitza altxaldi bat izatea, ez? Erortzen zarenean, bueno, ja, joan egingo naiz gaietik agian, baina bueno, erortzen zarenean, heltzen diezu beste musikari batzuei, elkarbanatzen duzu beste musikariekin, estropozu hauek edo... Bai, ni naiz oso gauzak partekatzekoa, eta beti aurkitu izan ditut, igual, bueno, nere ibilbide osoan izan ditut batzuk beti hor egon direnak, beste batzuk jun eta etorri dira, ez? Eta batzutan de repente superkonektatuta sentitzen naiz musikari batengana, eta o de repente elkartu gaituzte eventu sozial baten hola oso randomki, eta ba, baten hasten gera hitz egiten, eta ostras, ba, zauri berberak ditugu, ez? Eta jo, hori A ber, bueno, mal de muchos consuelo de tontos pixkat esaten da, baino oso polita izaten da hori, ez? Deskubritzea beste batzuek ere zuk sufritu duzun berdina sufritu dutela eta elkar ulertzen dezuela, ez? Aipatu dut, loaren kontzeptua ere hor dagoela, ba, pare bat abestitan agertzen dela. Lo gutxi egiten duzu? Bai, gaizki gutxi, bai. Bueno, gutxi baino gaizki. Gaizki. Osea, beti kostatzen zait asko lo egitea, oso nokturnoa naiz. Eta gero goizetan goiz jaiki behar da lan egiteko, beraz, bai, gau asko dira ez ditudanak bat ere lo egin edo gutxi. Eta musak gauean etortzen dira? Batzutan bai, depende. Bai, neri ez daukat garai berezirik nola etortzen zaizkidan. Gauean, korrika egiten, batzutan lan egiten, osea, justo abestiak sortu nahian nabilenean etortzen zaizkit momentu egokienean, depende. Hori esaten da, ez? Musak etortzen direla, baina lanean harrapatu behar zaituztela, bestela ez duela ezertarako balio. Gero badago esaldi potolo bat hemen, boloak ikustea bihurtu da espioitza Ze esaldi, eh? industriala. Sekulako esaldi txarra iruditu zait, ze sentsazioa dut hala dela, eta bueno, pixka bat ba, esaldi honen inguruan galdetu nahi nizun, ea, ba, zer kontatzen diguzun. Ba jo, nahiko nukeela nik itzuli momentu birjin horretara, ez? Non horrenbeste disfrutatzen nituen kontzertuak ikusle gisa, ez? Ikusle soil gisa. Eta dena zen magia, eta dena zen eragiten zidan sentsazio zintzoa, ez? Orain da gehiago denbora guztian edo ari naiz komentatzen ondokoarekin baita ere musikaria dena, edo musikaz badakiena, ze instrumentu ari diren erabiltzen, edo ze argi teknikari ona daramaten, edo dena jotzen ari dira, edo zerbait pintxatzen ari dira. Osea, da lokura bat, eta jo, iruditzen zait, pues hori, tamalez, ja ezingo dudala itzuli berriz ere, ez? Ez bada kriston kolpea ematen eta amnesia bat sufritzen eta de repente dena berriz begi berriekin disfrutatzen. Ba bueno, horrela bihurtu dela, ez? Ba, egizu beste irakurketa bat ere baduela honek. Bai, ze gaur egun kontzertuak bihurtu dira pixkat espioitza industriala beste zentzu batean. Kontzertu baterako sarrerak lortzeko 4 ordenagailu behar dituzu, 2 tablet, 3 mugikor, eta pixka bat, abestia entzuten ari nintzenean hori ere etorri zait, burura, ez? Orain ez noski talde guztiekin, talde oso ehuneko txikiarekin, baina oso ospetsuak diren taldeekin bihurtu dela pixkat sentitzen garela espioi industrial sarrerak, lortzeko, eta hori ere, bueno, hori ere badauka eta hori ere Bai, egia da. Zorionez behintzat nere errealitatetik horren aldenduta dago hori. Baita ere ikusle moduan, ez? Ba, ez dudala hori bizitzen, nik gehiago ikusten ditut kontzertu ertain edo txikiak, gehien bat. Baina bai, ulertzen dut, bai, totalmente. Diskoetan ere gertatzen zaizu hori, diskoa entzuten ari zarela beste norbaitena eta hor ere lanean ari zarela denbora guztian, hau identifikatzen, hau sinte hau, gero ez dakit zer. Guztiz, osea, nik Lux entzun dut horrela. Mila aldiz, buah, ke guapo hau, eta buah, efektu hau, buah, zenbat ahots daude hemen harmoniak, buah, ez dakit ze, hau da do, ez dakit zer, septima, bueno, bai, sin más. Horrela. Eta galdetu nahi nintzun, ba, itoitzan hegal egitenen, erreferentzia horren inguruan, txantxangorri naiz gelako zapaian. Bueno, esaldi hoi bere hortan, baina hegal egiten abestiak, ba, ametsei buruz ere hitz egiten du, eta zuk ere ametsen inguruan, hitz egiten duzu, eta bueno, horren inguruan galdetu nahi nizuke zergatik, eta zergatik esaldi hori, eta zergatik... Bai, ba, bueno, Itoitzen oso zalea naiz, oso, asko gustatzen zait, ojala itzultzea, noizbait, mesedez. Eta bitu horretarako bai ingo nuke espioitza industriala lau ordenagailurekin, hor. Baina, bueno, ba, besterik gabe, hor txertatu nuen letrarekin bazijoalako, ez? Ez nuen abestia egin beraiei omendu nahian, ez? Besterik gabe idazten ari nintzen, nere ametsen eta ni neu naizelako askotan gehienetan nere ametsen frustratzaile handiena, ni naiz. Hau da, nik amesten dut eta nik mozten ditut nere egoak, beti, ez? Orduan, pixkat gustatzen zitzaidan asko, bueno, abesti hori ikonikoa da, eta bestetik, ba, bueno, metafora bezala asko balio zidan, ez? Txantxangorria naiz gelako zapaian, osea, azkenean nik hegal egin nahi dut, baino nik neuk ixten dizkiot leihoak nere gelari. Ba, zalantzarik gabe, sarraskia gaindituta. Ez dela dantzatzeko emozio. Ba, nik espioitza industrial pixka bat egin nahi dut. Bale. Ze zuzenekoak, badatoz, gainera, Durangoko azokan ikusteko aukera izango dugu. Bueno, ordua ez dut ikusi, ikusteko aukera izango dugu pentsatzen dut baietz. Bai. Abenduak 8, 1:20. Bale, justu saioa bukatu eta gauzak tajutzeko denbora emango digu, Goiuri, baina ondo da. Laukotean izango zarete? Bai. Eta laukote horretan lehen aipatu dituzu Sara eta Maria. Hori da. Iñigo eta zu. Iñigo eta bai. Hortik aurrera. Aurrerago beste kontzerturen baten, Amets Aznarez tronboi jolea ere egongo da. Baina ez beti. Ados. Lehenbiziko kontzertua berea izango da Donostiko Dabadaba aretoan, otsailaren 13an. Bai, baina ez da beti egongo, izango da. Itinerante. Artista gonbidatu. Otsailaren 13an Donostian bitartean Legorretan, Gasteizen, Izaskun Arrue Kulturetxean, Bilboko Kutxa Beltzan, eta Hondarribiako Itsasetxean hor gainera Iñigo Muruzaren zorion festan, bueno, joko duzue. Badituzue kontzertu berezi eder batzuk. Kontzertu horietan, Beleren esentzia topatuko dugu, disko honetan aldaketa batzuk sonido aldetik bilatu dituzue, lehen esan diguzu, dantzagarriago izan zitezen edo bilatu duzuela. Hori da. Akaso bereziki horretan egingo duzue azpimarra zuzenekoak izango du oraindik, bomboa negras hori pixka gehiago. Hori da, ni saiatuko naiz, a ber, gero ikusiko dugu ze efektu dakan, hau beti da saiakera konstante bat, ez? Esperimentazio konstante bat, baina nere saiakera behintzat da jendeak ondo pasatzea eta dantzatzea kontzertuetan. A ber, lortzen dugun, ez dakit. <laughs> Eta horrek suposatzen du gitarra gehiago ikusiko dizugula edo ez? Antzeko, Antzeko? ez gehiegi, ez. Batzutan. Batzutan behar den momentu horietan. Bai. Ba, entzuleok, Lide Hernandorekin ari gara, Beleren bigarren disko hori aletzen, hemen gure txatean ere esan digute, lehen irakurri dut mezu bat, portadaren oso fan, fanzineko erregina. Oh. Da Bele, eta otsailean, Legorretara joango gara, dio Gorkak. Oh, Ze ona. ondo. Ba, hantxe. Eta niri asko gustatu zait diskoa diote hemendik, ze ederra etxetik hau entzutea, ba, nolakoa izango da bertan. Ba, hemen politagoa, entzuleok, bai, hemen politagoa da, ze, gitarra eta ahotsean, ba, Lide entzutea oso gauza goxoa da, baina zuei, etxera ahalik eta modu, zintzoenean eta fidelean helarazten saiatzen, ari gara beraz, zuek ere gozatu. Lide, azken kantu bat eskatu behar dizugu, gaurkoa agurtu aurretik, eta lehen ere aipatu duzu kantu hau luzatu egin behar izan zenuela, taldekideek esaten zizuelako oso polita zela eta motz xamar geratu zitzaizula. Halaxe da, bai. Bueno, Painting Water, joko dut, historian egin dudan lehen ingelesezko abestia, pixkat urduri atera nuen, baina hortxe doa. Ez dakit, jendeari gustatu zaio. Gustatu zaigu, ba, Lide, zoaz gure set akustikora eta oraindik zu agurtzeko aukera izango dugu. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Lide Hernando bele prest da eta Painting Water eskainiko digun, kantua gaur eguerdiko 12etara iritsi aurretik. Nahi duzunean, Lide. Painting water, silk and smooth, dreaming faster when night is due. There are two things that I cannot do, because they're as hard as forgetting you. Just like the waves you're slipping through my fingers, they carry you away to a different shore. You see that you'd wait like the seaweeds for the river. Now you're waiting from the other side, but you're not you anymore. Hey. Painting water, painting water, painting water, painting, just like the waves you're slipping through my fingers, they carry you away to a different shore. You see that you'd wait like the sea waits for the river. Now you're waving from the other side, but you're not you, but you're not you, but you're not you anymore. No, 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 painting water, it's hard to do. trouble. But what a fool, it's not as hard as forgetting you. It's not as hard as forgetting you. Hortxe ba Painting Water, Lider Nando mila esker gaur gurera hurbiltzeagatik, eta nahi duzun arte, astelehenean ikusiko zaitugu Durangon. Entzuleok Durangon, illonen 8an, astelehenean, eguerdiko ordu 1:40, hogeian, ordu 1:20 ikusi ahal izango duzue, zuzenean, Beleren, disko puska honen defentsa. Guk bagoaz, Eneko Iturbe Otamendi, bihar arte. Bai, bihar Hemendik ibiliko arte. zara, ezta? Bai, Ui, bai, hemen zalantza egin du. Bai, geratu ala zalantzan. Eneko. Goiuri Ezizarandia, zu ere bihar arte. Bai. Ni bizirik baldin banago ere hemen izango naiz. Iñigo, Espero dugu. mesedez, eh? Bea urtean une asko daudela gaixotzeko. Ez, ondo nagola, neska. Baina, Gaizki ikusten nauzu. Ba, egia esan, aurpegi asko hobeto daukazu goizeko 9:00 baino, eh? Akuarioaren ondorio izango zen. Edo Bai. zure gorputzarekin egin duzun negoziaketa. Bai, esan dizuet, ba, negoziatu dudala. Bai. Ni orain zaintzera joan behar dut, beraz banoa. Entzuleok, bagoaz, bihar goizeko 10:05ean hementxe izango gara, eta etzi Durangotik zuzenean, gainera bideotransmisioan izango gara, multikamara formatuan, eta tira, ba, etxea hola leihotik botata esaten dena, gure webgunean ikusi ahal izango duzue saioa, baita gure ohiko plataformetan ere, Spotify, barkatu Spotify ni, Twitch, YouTube, Facebook, eta horietan, ez, Goiuri? Baten bat ahazten dut, jo, nago. Ziur, baietz, baina Igual hain bueno. ondoen nago, eh? Ah, esan dizut, Bukatzeko ba. gogoz nabil. Entzuleok, horixe, ba, Durangoko azokan ikusiko dugula ostiralean elkar, baina oraindik biharko saioa ere ondu beharko dugula, eta bihar gurekin Mai Gorostiaga Pozu ere izango dela. Bagoaz, aio, aio, aio! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. But don't be unkind.